Petronorrek bere bizitzako lehen 50 urteak ospatu nahi ditu, eta horretarako ekitaldi kultural, sozial eta ludikoen programa zabala prestatu du. Aukeraz baliatuta, konpainiaren etorkizuneko ildo nagusiak ere aurreratu dira. Berrikuntza, energia eraginkortasuna, berdintasuna eta prestakuntza etorkizuna eraikitzeko oinarri nagusitzat aldarrikatuz. 50 urteko historio bat laburbiltzea ez da erraza, baina esaldi batean esan behar bagenu, esango genuke Petronorrek 50 urte energia toperekin eta 50 urte beti aurrera begira. Petronor bere historian zehar baten baino gehiagotan berrinbestatu behar izan du bere burua. Gaur egun ere gure konpainia reinventatu egin behar dugu, aldatu egin behar dugu. 50 urte betetzen ditugun urte honetan, ospakizuna bi alorrean banatu ditzakegu. Alde batetik inbertsioen aldetik eta bestalde kulturalen aldetik. Inbertsioen aldetik, normalean urtero, 50 milioi euro inguru inbertitzen ditugu gure instalazioak eta gure prozesua hobetzeko eta gure segurtasuna eguneratua mantentzeko, baina aurten horiez gainetik, produzioarekin lotuta ez dauden beste inbertsio garrantzitsu batzuk egin behar ditugu instalazioi alorrean. Hau da, sala kontrol berria, aldagailu berriak, bulego berriak eta guzti horretarako 20 milioi euro inguru gastatzea aurreikusten dugu. Hortik aparte, kulturaren alorrean ere prestatuta daude eginkizun ezberdinak. Mende erdiaren ospakizuna pasaden otsailaren 3 hasi zen Muskizen kukai dantzaren espektakuluaz, eta Muskizen ere amaituko da Gabonen aurretik Euskadiko Orkestra Sinfonikoak eskainiko duen ganberako musika kontzertu batez. Era berean, Antxon Balberde musikari eta konpositorea Abanto Zierbenan izango da Euskararen astearen barruan, eta Larena Hondartza aire akrobazien ikuskizun baten agertoki bihurtuko da uztailean Repsol taldeko pilotuen eskutik. Esparru sozialean Feir Saturday, Bilboko Koral Elkartea edota Bilboko Orkestra Sinfonikoa dira, hainbat ekitaldi kultural, sozial eta ludikoren bitartez ospakizunekin bat egin duten erakundetako batzuk. Bere aldetik, Bilboko Arte Ederren Museoak, Petronor 1978an eratu zenetik, Euskal Arte Plastikoek izandako bilakaera biltzen duen 78aren ostean erakusketa eskainiko du. Muskizko azken 50 urteotako argazki bidezko historia, Juan Luis Goenaga margolariaren biografia irudistatua eta Elhuyarren oil and gas sektoreari buruzko 4 hizkuntzatako hiztegia argitaratu dira, eta Labairuren Euskal Herriko etnografia atlasa digitalizatuko da.